Hola, buenos días. Vamos a empezar. Si podéis ir tomando asiento. Aixo, hasi egingo gara, jarri zaitezte mesedez. Tira, guztu horagarria daukagu. Denbora luzea daramagu saio hau prestatzen. Eta egia esan, eskerrak eman behar dizkizuegu, gaur hemen gurekin egoteagatik. Guretzat egun oso garrantzitsua da, lehen topaketa ospatuko dugu gaur. Espero dugu beste topaketa askoren lehena izango dugula gaurkoa. Hasteko eskerrak eman nahi ditugu, eskerrik asko. Babesagatik hemen gaude, SGAE, Adama, Alika eta Donostiako zinemaldiari. Noski, denei eskerrak. Eta ekitaldiari sarrera emateko, hitz batzuk esango dizkigu Camilo Vázquezek, bera da, nazioarteko harremanen burua Kultura Ministerioko IKAan barruan. Eskerrik asko Pilar. Camilo Vázquez nauzue, IKAaren ordezkari gisa etorri naiz, barkamenak eskatzen dizkizuet, ze Ignasi Camosek egon behar luke hemen, baina ezin izan du hemen egon, azkenean. Guretzat plazerra da, lehen topaketa honetan egon alizatea, zuzendarien lehen topaketa honetan. Iruditzen zait oso ekitaldi baliotsua dela, elementu hauek osatu egiten dute sarea, eta transmisio ibilgailu ere badira, ekimenak, proposamenak, kexuak, zinegonak trukatzeko, eta hori guretzat baliagarria da. Beraz, halako edizio asko gehiago egon daitezela espero dugu, oso interesgarria izango da, eta aipatzen den dena, proposatzen dena, eztabaidatzen dena, oso emankorra eta interesgarria izango da zinemaldiaren testuinguru honetan, inolako zalantzari gabe. Eta nabarmendu nahi dut IKAaren apustua, talentuaren alde. Iruditzen zait oso elementu garrantzitsua dela, geroz eta hobeak izaten izaten saiatzea, eta Espainiako talentua bultzatzea. Eta bereziki nabarmendu nahiko nuke, gidoien egokitzerako diru laguntza berezia, aurten jarri dugu martxan, oso harro gaude hortaz, proposatu, zabaldu nahi dugu lan hildo hori, izan ere gaur egun aurrekontu luzatua ditugu, segurtasun eza izugarria da, 8 milioi terdiko diru laguntzak kudeatuko ditugu, eta hori mirari bada. Eta beraz hor eraguzietako proposamen jaso ditugu, 4.300 proposamen baino gehiago, gidoiak dira, eta orain ebaluatzen ari gara, guri izugarrizko zifra iruditzen zaigu, benetan miragarria, eta horrek erakusten du zer nolako indarra eta interesa dagoen Espainiako lurralde osoan. Beraz, zuzendariontzat, gidoilarientzat, zuzendari diren gidoilarientzat eta adituentzat oso elementu garrantzitsua da, balio handikoa. Hain zuzen ere, diru laguntza lerro bat izatea, zuei emanaldi izango dizueguna, haiek zuek denok, zuen ideia sortzaile interesgarria garatu ahal izan ditzazuen. Hori, nabarmendu nahiko nuke, eta amaitzeko besterik ez. Animo denei, indarra gure aldetik, oso proposamen interesgarria dugu hau, espero dugu, hau garatuko dela datozen urteotan topaketa honetako urrengo edizio guztien bitartez. Eskerrik asko. Bueno, pues como os decía. Esaten izuen bezala, hementxe gaude, babesa jaso dugu erakundeen aldetik, besteak beste IKAaren aldetik, eta SGAE fundazioaren aldetik ere bai, Antonio Jens dugu, haren ordezkari gisa, eta hitz batzuk esango dizkigu aurrera. Eta gainera, akzionen bazkidere bada. Eixo egunon, eskerrik asko Donostiako zinemaldiari. Eskerrik asko topaketa hau hartzeagatik, hemen SGAE fundazioak parte hartzen du, arrazoi funtsezko bategatik, topaketa hau zuzendarien arteko topaleku izango da, eta hori bultzatu nahi dugu, ez dago zuzendarien elkarte bat Espainian, eta akzion da elkarte posible bakarra. Beraz, fundaziotik, gure fundaziotik hori sostengatu behar dugu, zalantzari gabe. Zuzendari eta idazleen fundazio ere bagara, ikusentzunezkoen alorrean, beraz hori dagokigu. Eta nik uste dut, ekimena oso garrantzitsua dela, eta hau izango dela abia puntu bat. Rutina luze baten abia puntua izango da, hor bilduko gara, seguru nago, nazioarteko mailan, nazio mailan,
baztabaidatzeko, gure kezkak partekatzeko, besteak beste. Eta beraz, besterik ez, Pilar Perezi eskerrak eman nahi dizkio topaketa hau antolatzeagatik, eta SGAE Fundazioa eta egileen sozietate orokorra atzean izango duzue babesa ematen. Eskerrik asko. Muchísimas. Eskerrik asko. Hemen izan behar genituen Virginia Jague ere, eta barkamena eskatu digu, ez zen ongi sentitzen, eta ezin izan du etorri azkenean. Beraz, esaten izuen, dama. Eta portapret ere, hementxe ditugu, eskerrik asko nola ez Donostiako zinemaldiari, erraztasun guztiak eman dizkigute gu gaur hemen egoteko. Beraz, zergatik antolatu dugu topaketa hau, oso garrantzitsua iruditzen zait. Sarreran aipatu dizue, gosarian ere bai, behar dugu sare bat. Elkarrekin egon behar dugu indar gehiago izateko, gauza ugari ari da gertatzen nazioartean eta Espainia mailan, eta egia da, elkarrekin bagaude indartsuago gara, sareak sortu ditzakegu topaleku hauetan, eta oso sare garrantzitsuak dira. Eta zuzendariak tradizioz oso modu bakartian lan egin dute, baina orain kontu goratzen gara garrantzitsua dela elkartuta egotea, horrek indartsu egiten gaitu, gertatzen ari den guzti horren aurrean. Eta gainera, eztabaidarako espazioak sortu nahi ditugu. Seguru nago gaur, ideia eta proposamen berriak sortuko ditugula, akzionetik bultzatuko ditugunak gerora, eta herriakundeek ere beren babesa emango dutela. Azken batean, nahi duguna da gauza jakin batzuk eraldatu, edo eraldatzen hasi. Gainera, gaurkoa bezalako topaketekin, zuzendariaren figurari aitortza eskaini nahi diogu, askotan, beste erakunde edo elkarte batzuk daude, ekoizleenak, gidoilarienak, eta hor, elkarteen munduan zuzendariak nahiko lausotuta gaudez, gaude garbi jarrita inon, eta nahi duguna da gure ahotsa entzuna izan dadila, entzun gaitzatela, eta gure irudi publikoa, sortzaile gisa, kultur sortzaile gisa ere, errespetatua eta kontuan hartua izan dadila. Horixe nahi dugu, horregatik gaude hemen, uste dut hau oso interesgarria izango dela, eta mahai inguruak badakizuen nola osatuta egongo diren, baina egia da, ekitaldi honetan, bazkidez gain, izango ditugula beste hainbat pertsona. Irekia da, zinemaldian parte hartzen duten pertsonak izango ditugu gurekin, akreditazioa dutenak, eta lehen mailan hitz egingo dugu askatasun sortzaileari buruz, Pablo Breger, Isaki Lajuesta, Daniela Fejerman eta Julio Medem izango ditugu, Ines Parisek moderatuko du, bigarren maila 11etan izango da, eta hor nazioarteko topaketa bat izango dugu. Manifestu bat irakurriko dugu, Europako elkarteek egin dutena, FERA, SRF, LARP, elkartek hartu dute parte, bereziki eskertzen diet, elkarten presidente horiek egin duten ahaleginagatik hemen egoteko. Gauza asko ari gara lantzen maila instituzionalean Espainiako erakundeekin, baina beste gauza asko Bruselatik landu behar ditugu izan ere, han negoziatzen dira posizioak eta ona iristen zaizkigu eta ez dugu gero margenik negoziatzeko Espainian. Beraz, garrantzitsua da Bruselan ahotsa izatea, indarra izatea, geroz eta garbiago ikusten dugun zerbait da. Ordu batean, zuzendari ekoizlearen figurari buruz hitz egingo dugu, hori ere garrantzitsua iruditzen zaigu, babesa eman behar dugu figura horri askotan, zuzendario gure proiektuak aurrera ateratzeko, ekoizle ere izan behar izaten dugu. Horriko ditugu Elena Taberna, Manuel Martín Cuenca, Paula Palacios eta Javier Balaguer. Eta gero azkenik lauetan, azken maila izango dugu. Zuzendaritza eta telesailak izango da gaia. Berezik gustatzen zaigu askotan, zuzendariak serieetan hartzen dute parte elkarrekin. Kasu batzuetan, hainbat zuzendari ados jarri behar izaten dira proiektu batean, eta hori ere gustatzen zitzaigun. Belen Macias, Ramon Salazar, Juana Macias izango ditugu gurekin, eta nik uste dut, eta Antonio Gens ere izango dugu gurekin moderatzen. Beraz, uste dut oso jardunaldi interesgarria izango dugula, eta espero dut gozatuko duzuela. Eta denok esan dugun bezala, beste askoren hasiera izan dadila, beste topaleku asko ere izan ditzagula, etorkizunean gauza asko lortzeko. Eskerrik asko. Están todos los integrantes ya de la primera mesa, si queréis ir subiendo. Zatozte goltzara, Ines Paris, izango da moderatzaile, Pablo Berger, Isaki Lacuesta, Daniela Fejerman eta Julio Medem, mesedez aurrera.
Hola, pues buenos días a todas. Egunon, egunon denoi. Plazer bada hemen egotea eta ardura handia ere bai, mai honi hasiera ematea. Lehen mai honi nik uste dut azkar jokatzea garrantzitsua izango dela. Maria Pilarrek esaten zigun gauza askori buruz hitz egin beharra dugu. Eta gainera batzuk hemen gaude, baina nik uste dut hor zaudetenok ere baduzuela gogoa parte hartzeko eta gauzak esateko. Beraz, saiatuko gara maietan ere denbora egon dadin eztabaidarako. Lehen maila honetan, printzipioz, ordu bete edo zertxo bai gehiago daukagu. Hizketarako, denok profesionala gara, zuzendaritzako alorrekoak, ez dut aurkezpen luzerik egin beharrik, baina labur-labur esateko. Nire inguruan, baditut hemen, nire ondoan 4 figura oso garrantzitsu Espainiako zinemagintzaren alorrean azken 30 urteotan. Daniela, hasiko naiz Danielaren gandik, guk badugu harreman handi bat, adiskidetasuna handi bat, elkarrekin zuzendu genituen hainbat film, gure karreren hasieran, eta gogoan izan behar dugu bera dela Espainiako lehen emakumezko zuzendarietako bat, Maria Ripolerekin batera, emetxe dugu, erbera ere, eta lehen aldiz komedia bihurtu zuen emakumeentzako espazio ere bai, hor lehen aldiz, aitzindare gisa. Gero Pablo Berger dugu hemen, zer esango dizuet, Pablo, atzo aipatzen genuen, segura asko bera da gure egile nagusietako bat, nazioartekoena, sari ugari jaso dituen pertsona bat. Eta askatasun sortzaileari buruz ari garenean beti berak harritzen gaitu bere proposamenekin, filmekin. Nire ezkerretan Julio Medem sortzailea, gure iruditeria sentimentala sortu du hainbat belaunaldirentzat Espainian, eta Isaki Lakuesta, berak jakindu gure bihotza hunkitzen azken urte hortan. Oso film garrantzitsuekin, eta hemen baduzu gainera dokumental bat gogotsunago ikusteko. Tira, mai hau, zeri buruz izango da, gai jakin bati buruz, oso gai garrantzitsua da gure ogibidean. Askatasun sortzailea, sormen askatasuna, esango genuke, zertaz ari gara? Ari gara gu zuzendari izatera eraman gaituen horretaz. Hau da, guk kontatu nahi dugun, nola ikusten dugun mundua, nola ulertzen dugun, eta izan daiteke, gidoilari garen ontzat adibidez, izan daiteke zerbait zerikusia duena historiaren idazketarekin, baina hor sormen askatasun bat ere egongo da beti, eta horrek zerikusia izango du kontatzeko moduekin. Beraz, askatasun hori gaur egun posible da, dirudi galdera erretoriko bat dela, aurrekoan Cervantes zentroan banegoen klub zinematografiko batean, eta horre aipatzen genuen gai, nagusietakoa zentsura da. Zinemagintzako, zinema egile askok zentsura politikoa jasan zuten garai jakin batean, gaur egun ez dugu, baina badago beste zentsura bat. Eta da merkatuaren zentsura, gaur egun badugu, elementu garrantzitsua da. Deno dakigu, gure lanean deno saiatu behar dugula konbentzitzen beste batzuk, guk buruan dugun film hori egitea lortzeko. Beraz, kontua ez da merkatuak nola reakzionatzen duen, gure proposamenaren aurrean, hau da, publikoak, banaketak, ekoizpenak nola reakzionatzen duen, baizik eta norberak bere beldorrak nola proiektatzen dituen, horrek interferentzia sortzen du askatasunean. Eta azkenik, gai garrantzitsua da une honetan, gure industrian, zinemagintzan. Izan ere, badaude bi alderdi oso ahul politika publikoetan, eta bata da garapeneko inbertsioa, oso gauza garrantzitsua guk kontatu nahi duguna, kontatu ahal izan dezagun, produktorek geroz eta diru gutxiago ordaintzen dizute istorio bat idazteko edo produkziorako. Eta bigarrenik, hemen aipatuko da, oso gai garrantzitsua baita, nola planteatzen dugu gaur egun Espainiako gobernutik ikusentzunezko hub-en kontua. Benetan inbertsio bat da, hau da, sormena egiletzarako edo plato bihurtuko gaituzte nazioarteko errodatze lanetarako. Nik gai horiek hortxe utziko ditut mailaren gainean, eta lehen galdera bat egingo dizuet denoi, eta hauxe da, zuen ibilbidean. Benetan gozatu ahal izan duzue, sormen askatasuna izan duzue
Horretaz gozatu ahal izan duzue askatasun hori eta askatasun horrek zein garrantzi duzuentzat. Eta bigarren erronda batean. Ni pragmatismorako joera dut eta beraz esango dut. Gaur egun oztopoen aurrean ze pentsatzen duzu egin behar dugula. Hortik hasiko zara, Pablo? Ederki. Bai, hasiko naiz. Jauzi egingo dut nik. Tira. Lauok partekatzen dugun gauza bat da gidoilari zuzendari garela. Eta sormen askatasun hori da azkenean guk gure historia pertsonala kontatzen ditugula. Eta nik uste dut sormen askatasuna ilusio bat dala. Deno dakigu, zinema dela uko egitearen artean nola baita. Egiten dugu alduguna. He podido hacer... Nire kasuan, nik egin nahi nituen filmak egin ahal izan ditut. 4 film luze egin ditut 25 urtetan, gutxi dira. Baina lehen film laburra egin nuenean gauza bat ikasi nuen. Dakizuen bezala hori da gure proba eremua. 80ko hamarkada bukaeran egin nuen Mama, eta nire arte zuzendaria zen Alex de la Iglesia, eta Unibertsitateko Zinekluban ezagutu genuen elkarre. Eta guk punk banda, talde bezala funtzionatzen genuen ez genekien zinema gintzan ari ginenik ere. Eta film labur ura nire tripetatik atera zen, nire erraietatik, alien bat bali bezala. Eta konektatu egin zuen publikoarekin, Alkalako Festivalean irabazi egin genuen, Bilbon, eta asko harritu ginen, mundu osoan ikusi gintuzten. Eta batean konturatu ginen, zinemagintza pertsonala eginda, zu kontatu nahi duzun historia hori kontatu, eta hor bazegoela publiko bat. Ez zen mundu guztiaren gustuko izango, noski, baina bazegoen publikoa sostengatuko zintuena. Eta lehen film laburreko esperientzia horrekin, Alexek eta nik erabaki genuen zinemagintza egitea sormen askatasunarekin. Gero Torremolismoz 73 iritsi zen, Edurne Zuri, Alkala, eta bar. Eta ni zorioneko sentitzen naiz. Baina horretaz ari garela, ni bidai osoan zehar ondoan izan ditut ekoizle handiak. Ekoizlea batzutan dira pelikulako aiztoak, ez da? Baina nik kasuan, haiek izan ez banitu, ez nuke sormen askatasunik izango. Torremolinos 73rekin gertatu zen horrela, Arkadiarekin, Ignasi, Estepe, denak nirekin izan dira. Beraz hor, behintzat hori hor jarri nahi dut. Zein garrantzitsua izan den, ondoan ekoizle bat izatea, bidai horretan bidelagun izango duzuna. Bai, ez dago zalantzarik askotan entzun dut. Espainiako zinemagintzako pelikula handiak bikote baten bitartez egin izan dira. Eta bikote hori ez dagoenean, gauza zailagoa dira, noski, ezta? Zuk, Daniela? Bai, nik itzengo dizuet konplize etengabeko bat izan ez duenaren esperientzia kontatzeko. Eta egia esaten dizuet, inguruan baditut hemen ondoan 3 egile aitortza jakin badutenak, ibilbide bat egin dutenak, eta seguru asko ibilbide horretan indarra izan dute beren sormen askatasun hori blindatzeko. Nire kasua ez da hori. Nik gidoilari zuzendari naiz, pisu gutxiago dut, aitortza gutxiago dut, eta atzera begiratzen baldin badut, eta esango didazu oker banabil, baina elkarrekin lehen pelikula baten genuen Ines eta biek, eta hor hasi ginez zuzentzen, gure istorioak bukaeraraino kontatu nahi genituelako gidoilari genien, eta a mi madre le gustan las mujeres izeneko gure lehen film horretan, askatasun gehiago izan genuen, behar bada, ez jakintasunagatik, ez genekien zeren aurrean ginen, izugarrizko borroka izan zen oski. Baina lortu genuen nahi genuen filma egitea, eta egia da, adibidez, ekoizleak. Lehen ekoizleak, gurekin hitz egiten zutenak, esaten zidaten, emakume heldu bat beste emakume batekin maite mintzen dena, hori komedia bat da, baina ez duzu drama bat egingo, negarra egon beharko dute ba, ez? Eta hortik hasi ginen lehen ezin ulertu horiekin, ez da? Eta gero, filmak, ibilbide oso ona egin zuen, harrera oso ona, eta horrek ematen zuen ateak iriko zizkigutela. Baina oso gauza desberdinak egin nahi genituen, eta beraz etzen gertatu. Beste komedia bat egin genuen, eta hau da bigarren gaia, aipatu nahi dudana. Ematen du, zerbait funtzionatzen baldin badu, industriak eskatzen dizu hori berriz hortatik gehiago egitea. Eta film horretan gauza gertatu zitzaigun. Aurrekontu gehiago izan genuen. Eta gai hori ere hortxe jarri nahi dut.
eztabaidagai. Oro har, emakume zuzendariok aurrekontu baxuagoa ditugu gizonezkoek baino. Eta hau ere, borrokatu beharreko zerbait dugu, oraindik ez dugu ezer lortu. Eta beste borroka batzuk ere badaude. Ez duzunean azken hitza, adibidez, kastinean, amore eman behar duzu, hori gertatu zitzaigun bigarren filmean. Gure aukeraketa egina genuen, oso komentzituta genden, eta baztertu egin zuen gure ekaizleak. Esanez, aktore bat, etzela produktu on bat. Eta beraz, baztertu behar izan genuen. Beraz, hainbat film egin ondoren, aurkitu ahal izan nuen, nik kontatu nahi nuen ura kontatzeko aukera ematen zidan leku bat, la adopzion egin nuen hor. Eta gero, gora bera asko gertatu behar izan ziren hori egin ahal izan nezan, nahi nuen bezala. Eta hor beste galdera bat esaten dizuet. Zertan amore emateko prest gaude gu nahi dugun filma egiteko. Hasieratik ekialdeko herrialde batean rodatu beharreko film bat zen, eta ekoizleak esan zidan Kanariasen egin behar genuela. Eta pentsatzera iritsi nintzen, Kanariasen errodatu behar badut, barnekoak, hau da, ez kaleak, baina barnekoak Kanariasen egin behar baditut egingo du, joango naiz, nik filma egin nahi dut. Baina, tira, merezi du behar bada esatea, ezin baldin badut egin, uko egingo diot, ezta? Eta azkenik, esperientziaren ondoren, beste film batzuen aurretik, nik babes bat aurkitu nuen antzerkiaren munduan. Borrokan ibili nintzen filmak ateratzeko, eta ekoizleekin borrokan, eta finantzaketa lortzeko, borroka izugarrian, eta azkenean antzerkia idaztea, iruditu zitzaidan, babesleku bat, hanetz nuen negoziatu beharrik, ez nuen amore eman beharrik, aktorea genituen, testu bat, eta lana. Ez geunden CD-enen, baina aske ginen, nahi genuena idazteko. Eta hori da dena. Pues continuamos. Oso ondo, hemendik jarraituko dugu, Danielak gai asko jarri ditu mahai gainean, eta egia da, zaila dela alderdi industriala eta artistikoa uztartzea beste hainbat alderdikin, eta batzutan antzerkia da erantzuna edo literatura beste batzutan. Eta, Julio, zuk zer diozu? Tira, nik uste dut privilegiatua naizela, nola hasi nintzen? Bueno, ametsa izan zen, eta ekoizle enpresarik onena aurkitu nuen, askatasuna eman zidana, askatasunari buruz ari garen ez. Eta nire kasuan, zer esango dizuet, eta ados nago, bat nator esan duzuen guztiarekin, baina nire kasu zehatzari buruz hitz egingo dut orain. Eta bi alderdi hauek uztartu behar ditugu, sortzailea gara, askea gara, gidoi bat idazten dugu eta film bat egiten dugu, eta prozesu horretan gauza asko gertatzen dira, enigmatibokoa da prozesua, suspense handikoa, eta ni gustatzen zaidana, noski. Eta nik ez dut ikusten sormena arrazoitik abiatuta. Arrazoia bota egiten dut kanpora, eta gero agertuko da, baina nik kontrakoa nahi dut, eta kontrakoa zaintzen dut. Eta hau da nik sentitzen dudan gauza bat. Eta hori lortzeko borrokatu egin dut, eta batzutan nire ekoizleek eman izan didate. Pablok esaten duen bezala, nik ekoizle batzuk, oso on batzuk izan ditut, beste batzuk ere hainonak ez zirenak, gauzak asko aldatu dira. Baina ekoizle asko zoragarriak dira. Ira, Enrique López Laviña, zoragarriak dira. Eta nik gustatzen zitzaien zerbait idazten nuenean, esaten zidaten, bueno, itxaron, ez dakiz zer, baina oso lasai. Eta irudiak agertzen zaizkit. Leiho batetik irudi bat ikusiko banu bezala, eta irekitzen dut leiho hori, baina ez dakit norantz abiatuko naizen. Eta sedukzio joko bat dago, eta irudiaren sedukzioa sentitzen dute, eta esaten dut, nire buruari esaten diot, hemen misterioa dago, eta bakasen, ze irudi izan nuen, aizkolari baten irudia. Bere etxe aurrean dagoena entrenatzen, eta entzuten du basoan nola arerioak entrenatzen duen. Eta konturatzen da, bere ritmo azkarragoa dela, eta berak
erritmo hori hartu nahi du eta ezin du, eta bera aizkora botatzen du basora. Eta hortik abiatzen da historia, baina nire hasieran nahiago dut ez pentsatu, ez dut razionala izan nahi. Eta beti esaten dut, ume bat banitz bezala pentsatzen dut, azten ez den ume bat bezala, eta usten diot, korrika egiten, eta usten diot, joaten, nahi duen tokira joaten, eta hor gauza asko deskubritzen ditut, irudi asko deskubritzen ditut, eta maite dut hori. Eta gero, misteriosoa den guzti hori eta enigmatikoa den guzti hori iristen da momentu batera, eta hor bai arrazoitzen dudan. Hor arrazoitzen dut, arrazoia hor sartzen da prozesuan, eta pentsatzen dut, bueno, zer egin dut, zeri buruz ari naiz hitz egiten, eta gustatzen zait jakiten, jaitan zeri buruz ari naizen. Baina ez hasieran, ez dut nahi urrengo sekuentziari buruz pentsatu nahi. Hasieratik hori jakitzen badut, ez zait gustatzen. Idazten dudan prozesu horretan nire burua harritu nahi dut, eta hori zaintzen dut. Sorte handia izan nuen, aitarekin hasi nintzelako. Eta super sortzian rodatzen eta filmatzen erakutsi zidan, eta zoragarria izan zen. Eta arrebarekin batera, kamera bat neukan, garai hartan, eta ni oso germanoa nintzen. Bueno, nire aita oso germanoa zen, alemana zen. Eta Medem Alemaniatik datorren abizen bat da, jende asko ez daki hori, nire ama euskalduna da, baina aita alemana daukat. Eta, bueno, oso metodikoa zen, eta enkuadratzen erakutsi zidan, eta montatzen erakutsi zidan, baina nik beste gauza bat egiten nuen, oso desberdina zen gauza bat, nire amaren estilokoa naiz gehiago. Eta hartzen nuen nire kamera hori, arrebarekin batera, Anarekin batera, zendu zena, eta gogoratzen dut behin, noski oso garestia zen hori, eta kamera nahi gabe utzi nuen hor grabatzen, eta gero, txoko batean, eta gero ikusi nuen grabatutakoa, eta txoko horrek ez zuen esan nahirik, baina pentsatu nuen espazio bat hartu dut, kapturatu egin dut, espazio eta denbora bat hartu dut, eta oso misteriotsua eta nire subkonstientearentzat oso pizgarria izan zen hori. Orduan hori da nire prozesu, horrelakoa da nire prozesua. Arrazoia kanpo uzten dut, hasiera batean nire subkonstienteak hartzen du istorioa. Eta, bueno, hori da, eta zinema isilarekin ere harreman berezia daukat. Zure Blancanieves hori, Edurnes hori zoragarria da, hori esan beharra daukat. Eta musika nola erabiltzen dut? Nire erara, nik behar dut musika perturbatzailea edo, ez dakit perturbatzea, nik uste dut unkigarria izan behar duela musika, irudia eta musika uztartzen ditut, niretzat zoragarria da hori. Alberto Iglesiasekin hasi nintzen, begira, Lucia el Sexon egon zen, amaman baita ere, orain Lukas Vidalekin egiten dut lan, zoragarria dena baita ere, eta Just Laipuk baita ere, noski. Orduan niretzat musika oso garrantzitsua da, eta konpositore on bat behar dut. Irudiari garrantzia eta pixua eta hori guztia ematen diolako musikak. Bai, esaten duzuna oso interesgarria da, nik uste dut, eta itzuliko da gai hori, Zurez barne askatasun hori nola mantendu, ez? Bai, eta utzi didate, naizen bezala izaten. Eta nik uste dut sortzaile izatea hortan datzala. Bai, nire kasuan, hasi nintzenean, orojalean nintzen, nolabait esateko. Eta hori mantentzen dut, neure burua irudikatzen nuen film poetikoak egiten, dokumentalak egiten, baina baita ere Star Wars egiten. Eta nire hasierako filmatan, ikusten da, hasierako filmak horrelakoak ziren, eta gero etorri zirenak garestiagoak izan ziren, baina ez ziren komplikatuagoak egia esan. Eta orduan ikusi nuen
dokumentalen zinema esparruan, aurrekontua murriztuagoa zenean, neure burua ikusten nuen, oso gauza interesgarriak egiten, eta azken montaia ikusten nuenean, konturatzen nintzen, lan gehien eskatzen zuen zatia pre-ekoizpena zela, ez? Eta aurre ekoizpen horretan, gauza asko egin behar zirela, ez? Filma horiek aurrekontu desberdinak zituzten, lantalde desberdina, eta ez genekien nola egin, eta akatsak egiten genituen etengabe, baina eta ni rodajera, filmatzera oso nekatuta iristen nintzen, prozesu guzti horren ostean horregatik, erabaki genuen ekoiztea, eta oso zaila da. Eta hurrengo urratsa zein zen, ekoizleak izatea, baina minoritarioak. Eta hori da niri praktikoen iruditzen zaidan formula. Eta noiztik aurrera, filmatik aurrera, La Próxima Pieletik aurrera, hasi ginen, fikzioa hasi ginenean, orduan ekoizten hasi ginen. Eta askatasun eta sormen askatasuna hor dago milioi bateko aurrekontuarekin horrela 2 filma egiten dugu, eta 6. pelikula artean, edo horren arte ez nuen izan 2 milioiko aurrekontua, eta gero fikzioa hasi nintzen egiten, aurrekontu gehiago zeukana, orduan ekoizpena eta azken muntaian ez dugu izan arazorik, adostu ahal izan ditugu gauzak, eta oso ondo ateratzen dira proiektuak. Filmak batzuk nireak bezalakoak hartzen ditut, eta ekoizle batetik etor daiteke idea, ez? Baina enkargu bat izan daiteke, baina nirea balitz bezala ikusten dut. Filma edo segundo premio Kristobalek egindako proposamen bat izan zen, eta nirea ikusten dut, eta horrela sentitzen dut, eta ideiak defendatzen ditut. Flores para Antonio aldiz, Alba Floresetik etorri zen proiektu bat zen, eta berarentzat izan zen, bere familiarentzat, eta beraientzat izan zen proiektu hori. Orduan nik ez dut diskutitu biderro esan behar, plano hau nola egin behar dugun, ez? Filma beraientzat da, eta kitxo. Eta kasu horretan nire sormen askatasuna beraientzat lan egitea da. Eta atzo, elkarrizketa bat izan genuen, frantses batekin, Espainiako zinemagintzari buruzko dokumental bat egin nahi zuen, eta askotan asko kejatzen gara, ez? Eta kexu gara, eta hemen familian gaude, eta hori esan dezakegu, nik uste dut. Eta elkarrizketa horren ostean, pentsatzen ari nintzen, eta pentsatu nuen, eske batzutan ahaztu egiten zaizkigu horrelako gauzak, eta konturatu nintzen, pre-ekoizpenean edo aurre ekoizpenean filmatzea hasi baino 2 aste lehenago esan dut, ez dut hau egin nahi, eta ospa egin dut, eta esan didate, batean proiektuan konturatu ziren ez daukago zuzendaririk, eta hor negoziazio prozesu bat egon zen, eta benetan, hau ez da negoziatzeko nire era bat, ez? Ospa egiten dut, eta punto, eta kitxo. Eta askotan eskatu izan didate ez joateko, eta konturatzen naiz nolako kaosa sortzen duen horrek. Eta orduan, batzutan filma sortu edo berriro eraiki behar izan dugu, baina traumatikoa izaten da. Bai, oso traumatikoa izango dela ulertzen dut edo pentsatzen dut, oso arrisku handiko jokaera da hori. Bai, nik uste dut gauza pragmatikoak ere badaudela hor, artean liburu interesgarri bat dago sormenari buruz, Una habitación propia, Virginia Woolfen liburu hori, eta bertan esaten du emakumeok ezin garela sortzaileak izan, espaldin daukagu izeba bat. Eta, zuk komentatu duzu, zure barne umea elikatu behar duzula, zure prozesuan, ez? Eta pentsatu behar duzu zer nahi duzun egin bestentzat edo zuretzat. Eta azten zarenean,
zure ideiari forma ematen. Momentu horretan, nola ateratzen duzu aurrera zure bizitza, nondik bizitzara, ematen du, bakarrik burgesa baldin bazara, egin dezakezula filma bat, ez? Eta gure ikusentzuneko espazio honek, eta honek, eskatzen digun gauza interesgarri bat, hauxe da, ez? Nik uste dut, gure ogibide honetan, jende gutxik aberasten da, gutxikin bizitzera ohituta gaude, nik ez daukat privilegiorik, esan nahi dut, gogor lan behar izan dut nire askatasuna mantentzeko, eta galdera horri askotan eman diot erantzuna, eta nondik bizi zara? Galdetzen dizutenean, nola ordaintzen duzu alkilerra edo zure hipoteka, eta nik zinema eskolekin eta esparru akademikoan lan egiten hasi nintzen, hasieratik, New York Film Academyn hasi nintzen, oso txikia izan zenean, eta gero hasi eta garatu egin zen. Orduan, esparru akademikoak asko lagundu dit, eta nik ekoizle minoritarioa naiz, eta nire filma guztiek ekonomikoki ondo atera dira aurrera, eta egurra ukituko dut hemen. Eta sorte handikoa naiz, nik uste dut hori behar duzula askatasun, sormen askatasuna izateko. Zure hipoteka ezin baduzu ordaindu, nola izan behar duzu sormen askatasuna? Beraz, garrantzitsua da, pentsatzea eta lortzea zure askatasun hori mantentzeko era bat aurkitzea. Nire kasuan bi etapetatik pasatu ditut, bi fasetatik. Nire telebistan egindako bilbidean gidoilarian nintzen, eta gertatzen zitzaidana da, denborarik ez nuela, eta nik kolega batzuk, nire belaunaldiko kolega batzuk dauzkat, eguneroko seriak egiten dituzte, eta 50 horri idatzi behar dituzte egunero, eta nola egiten dute, nola ateratzen dute denbora gero beste proiektuak aurrera eramateko, eta gero beste fase batetik pasatu nintzen, hezkuntzan sartu nintzenean, eta nik uste dut nire bokazioari ere badela, oso ondo pasatzen dut, baina 1000 eurista naiz. Klase ematen dut master askotan, baina hori ez da, hortatik ezin naiz bizi. Eta ez dakita aurreratzen ari naizen, hau esaten dudanean, baina denbora izateko, idazteko denbora izateko, garapen bat behar dugu. Eta ez dakit hori geroago jorratuko dugun gai bat izango da, baina pentsatu. Gidoientzat diru laguntzak berriro ireki dira, berriro atera dira. 10 urte pasata gero, eta oso ondo dago, hori geniala da. Baina ez da nahikoa, tamalez. Nik gogoratzen dut, nola entregatu nuen gidoi bat duela 10 urte, azken diru laguntza jaso zuena, eta pentsatu nuen, baina nola desagertu daiteke hau. Eta ez dakit, agian 4.000 aurkeztu ginen, eta 200 jasoko dute diru laguntza. Ez zen nahikoa, eta gainera desagertu egin zen. Zer behar dugu ekoizleek garapen konpromisoak sortzea, hori da behar duguna. Agian zuen esperientzia desberdina izango da, baina duela urte batzuk nik proiektu bat aurkezten nuen, garapen bat ordaintzen zidaten, eta nire etxean idazten nuen, eta orain esaten dizute oso ondo gidoia maidazu, mugituko dut, eta ateratzen bada ordainduko dizut. Eta nola? Nola da posible hori? Edo batzutan esate dizute, hauxe, ordainduko dizut, eta zuk pasatu hilabete batzuk lanean, eta gero agian kobratuko duzu. Bai, hori horrela da, eta nik uste nuen, ezin zela gidoi bat aurkeztu, diru laguntza jasotzeko, ordainduta zegoena, hori kontratuan jartzen du, baina egia da, aurre ekoizpenean sartzen denean ordaintzen dizutela gidoia. Hori da gure errealitatea. Bai, ni nire lehen
fase horretara joango naiz. Ni psikiatra izatean nahi nuen, imagina ezazue. Eta ez neukan dirurik, Donostian bizi nintzen, taberna batean egiten nuen lan, eta zinema kritikalari bezala ere lan egiten nuen, zinema gustukoa nuen, eta idazten ondo pasatzen nuen, eta lezon geneukan erredakzioa, ni ume bat nintzen, garai hartan, eta oso lotxatian nintzen. Eta esan zidaten lezora joan behar nuela, eta orduan nire lagun bat joaten zen bere besparekin lezoraino eta nire kritikak aurkezten zituen. Eta urte batzuk pasatu ziren, eta prentsaurreko baten norbaitek, Juantxo Dumalek galdetu zidan, zu Julio Meden zara? Eta oso lagunak egin ginen. Beraz, niri zinema asko gustatzen zitzaidan, nire super sortzi horiek egiten dituen, nerabe nintzela, eta niretak esaten zidan, zu oso pertsona ona zara. Baina ez zara itxasontzi kapitaina, ezingo duzu sekula zinemarik egin. Eta nik arrazoia ematen nion, hain lotxatia nintzen, eta bakaz filmatzen hasi nintzenean, adibidez, ni xuxurlatu egiten nuen, eta ez nintzen gai publikoan hitz egiteko. Beste lankide batzuk, bai, egiteko gai ziren, baina nik benetan lotxati hutsa nintzen. Orduan, zergatik esaten dut hau, ni psikiatra izatea nahi nuelako. Baina zinema ingustokoa nuen, esaten nuela. Rumble Fistei Coppolarena ikusten nuenean, esaten nuen, a ber, zer egingo dut? Ni ez naiz medikoa esan behar. Bukatu egin nituen nire ikasketak, medikuntza bukatu nuen, eta gero esan nuen, bukatu da. Ni ez naiz medikoa esango, eta nire emazteak animatu ninduen. Baina dirurek ez geneukan. Berak, Namasan bizi ginen garai hartan, landa inguru batean zegoena, ez genuen dirurik, eta bertan gure semea, Peru jaio zen, 88an, eta ni etxeko gizona nintzen, Perukin egoten nintzen etxean, zaindu egiten nuen, baina zinema nahi nuen egin. Eta orduan, filmotz batzuk egin da neuzkan, eta orduan pentsatu nuen bakaz egingo nuela. Han bizi nintzela, orduan nire kasuan, zerotik hasi nintzen, ez geneukan ezerrez, nire emaztea mediku residentea zen garai hartan, eta orduan nik gidoia idatzi nuen, eta 12 ekoizleren zerrenda bat egin nuen, Madrilera joan nintzen, eta bereikin egon nintzen. Eta gogoratu oso lotxatia nintzela, dardarka joan nintzen elkarrizketa horietara, eta azaldu nien, begira, hau egin nahi dut, bakaz egin nahi dut. Askorekin bildu nintzen. Eta aurreko egunean Ester Garziak esan zidan damutu egin zela, bakaz zuelako ekoitzi. Eta orduan, Sogetel garai hartan, hasierako pausoak ematen hasi zen, eta gogoratzen dut, nire semearekin ibiltzen egon nintzela, mendian, eta etxera iritsi nintzen, kontestadorea ikusi nuen, jarri nuen, eta entzun nuen mezu bat. Nire film laburrekin montajetxo txiki bat bidalinien eskoilei, eta mezu bat izan nuen, eta norbaitek izan zidan, bakaz nahi dugu egin Berlinen aurkezteko, eta horrela aldatu egin zen nire bizitza, baina era bat. Gero Donostira itzuli ginen, bakazek irabazi zuen Tokioko zinemaldian, zuzendari berrien zinemaldian, eta ekoizleek uste zuten diru hori ekoizlearentzat izango zela, ez, zuzendariarentzat izan zen, eta nire lehen etxea hemen Aldezarrean erosi nuen, bakasengandik lortu nuen sari horrekin. Imaginazioa zuen nola aldatu zen nire bizitza, goiti bera. Eta nik filma batzuk egin izan ditut oso ondo funtzionatu dutenak, Lucia y el sexo bezala, eta
beste filma batzuk egin ditut porrotutxak izan direla, eta batzutan gaizki pasatu izan dut, baina jarraitu egin dut, borrokatzaile hutsa naizelako, eta ekoizten dudanean, eske okerrena naiz, nik ekoizten ditudan filma horiek ez dute dirurik lortzen, tamalez. Nik 8-ren gidoia aurkeztu nuen ekoizle askoren aurrean, eta esaten zidaten oso ona zela gidoia, baina ez zuten ekoitzi nahi. Eta Eidam ekoizketa etxea egin nuen, Eidem da Nadie alderantziz irakurrita, eta, orain 8 aurkezten dugu, hainbat zinemalditan, eta, egia da, jendeak esaten duela oso ona dela, baina gero ez du dirurik irabazi. Eta horrela, aldudan bezala aurrera egiten dut. Nik lan egiten nuen, €180 ordaintzen nituen Bartzelonan bizi nintzela nire alkilerrean, kazetari gisa egiten nuen lan, eta, kazetari gisa kontzertutara, zinemalditara etortzen nintzen, musutru, kontzertutara joten nintzen, eta aurrezten nuen. Irabazten nuen baino gehiago aurreztu egiten nuen, eta horrela hasi nintzen. Nire lehen filma egiten ari nintzela, unibertsitatean irakasten nuen, zinema eskoletan, script editorrere egin nuen, orduan, aldi berean lan asko izaten nituen. Nire lagun eta irakasle zena esaten zidan, jarraitu horrela proiektu asko edo hainbat proiektu aurrera eramaten aldi berean. Eta ni horrelakoa naiz. Eta ondo egiten dut lan horrela. Batzutan 8 proiektu dauzkata esku artean, eta horietatik, ez dakit, 2 ateratzen dira. Zein da alternatiba? Eske prolifikoak espaldin bagara, nola biziko gara. Eta azken filmetan soldata asko igo da, aurrekontu handiagoak izan ditugulako, eta nire kasuan ez zuten dudanean, jendeak esaten duenean okerrera doala dela, ez dut ulertzen nire kasua ez delako, nire kasuan aurrekontua igotzen joan da. Azken galdera bat daukagu, agian alderantziz erantzuteko eskatuko dizuet, baina hau planteatu nahi dut. Atzo, La voz de Hindi filma zoragarria ikusteko aukera izan genuen, genozidioari buruzkoa, Gazako genozidioari buruzkoa, eta nahi nizuen galdetu. Sormenen askatasunari buruz hitz egiten dugu, batzutan pentsatzen dugu, gure buruari begiratu behar digula bakarrik, eta gure barne unibertsora begira jartzen gara, baina zein da zure harremana errealitatearekin sortzen duzunean? Nola inspiratzen zarete, edo begiratzen duzu zer gertatzen ari den hori, edo kontrakoa egiten duzue, edo zuentzat oztopo bat da errealitatea. Beste gaiak jorratu nahi dituzuelako, zer nolako harremana daukazute errealitatearekin? Proiektuaren araberakoa izaten da nire kasuan. Telesail bat egin nuen, deitzen zela Google Earth. Eta Google Earthen agertzen ez diren tokiei buruzkoa da, eta kasu bat izan zen Australian dauden refuxiatuk eremuak. Eta oso frustrantea izan zen, ez duelako ezertarako balio izan. Eta beste hainbat proiektu egin izan ditut, eskapistak direnak, eta azkenean horrelako proiektuak egin behar direlako. Nire harremana asko aldatu da. Hasiera batean, nire munduan bizi nintzen, zuzenean. Eta dena den, historia oso gustokoa daukat, asko irakurtzen dut, Aspasia irakurri nuen, eta Grezia klasiko asko gustatzen zait. Eta, hor historio hori kontatu nuen, 45 urte bizi nuen emakume horren barruan, nolabait,
Eta idazten duenean, alde bat kontatu dizuet lehen, baina ez dakiz gertatzen zaidan, baina nik badaukat alderdi femenino bat nire barruan. Eta pertsonaia femeninoak oso ondo, oso naturalki ulertzen ditut, eta hori deskubritu nuen Lucía y el sexo egin nuenean. Gero, Habitación en Roma egin nuenean baita ere, eta Mama egin nuenean baita ere, ikusi nuen hori horrela dela. Eta hortik aurrera, asko konektatu naiz bizitzarekin, eta hori nire filmetan ikusten da. Hori gertatzen ari delako nire bizitzan. Eta, bueno, konpromiso bat daukator. Nire konpromisoa ez da hainbeste politikoa. Nire pertsonaiak, nire pertsonaiekin edo beraien bitartez konektatzen naiz. Eta atzo gertatukoari buruz, zer esango dut, atzo manifestaldian egon ginen. La pelota baska neko goiz egin zenuen, bai, eskerrik asko egia da. Bai, la pelota baska oztopo izugarri handiekin gainera, ez da? Bai, hori da, frontoiaren inguruan egin zenuen hori dena, ez da? Bai. Aitor idatzia nuen La piel contra la piedra, eta hor, bai, zegoen konexio izugarria garaiko egoerarekin, oso pelikula ausarta zen, Madrilen bizi nintzen, esan nuen, dokumental bat egingo dut. Hasteko dokumentala egingo dut, gero fikzioa egiteko. Eta etorri nintzen, eta prestatzen aritu nintzen dokumentala, gero dokumentala errodatu nuen eta estreinatu genuen. Nik polifonia bat egin nahi izan nuen. Eta badakizue, pentsamendu bakar hori, batean Aznarrek gobernua ezin zen iritzirik eman Euskal Gatazkari buruz, gatazka aipatzea hutsa posizionatzea zen haientzat. Eta zegoen gatazka politiko bat, gatazka moral bat ere bazegoen eta hilketak zeuden, baina bazeuden beste era guztietako arazoak ere, beste tortura eta holakoak. Eta bai, kostatu zitzaidan min handia egin zidan, eta asko sufritu nuen, urte batzu ez sufritzen egon nintzen. No sé, yo creo que empecé. Dani, aurrera. Oso gauza hurbileko eta pertsonaletatik abiatzen hasi nintzen ikusteko zein proiektzio izan zezaketen. Eta gero, denbora baten buruan, konturatu nintzen gai jakin batzuk interesatzen zitzaizkidala, izango zutenak harreman bat errealitatearekin, familia eredu berriak, lotura eredu berriak, baina azkenaldi honetan gertatu zait, errealitateak gehiago bustitzen nahuela, errealitateak zeharkatzen nahuela gehiago. Eta orain, atzokoari buruz ari garela, nire implikazioa Palestinarekin nondik hasi zen? Hasieran, gatazka hasi zenean, historia bat kontatzea erabaki nuen. Kazetari bat da, eta gaur egun ez du zentzurik, errealitatea gainetik pasatu zaigu, erabat. Eta beraz ez du zentzua hori, 2008 batean gertatuko zen hori kontatzeak ez du gaur egun zentzuri dagoeneko, hori gertatzen zait. Errealitatea geroz eta izugarriago egiten zait, ezin dut urruti egon hortik, eta orain disoziazio bat dut, adibidez antzerki lan bat dut komedia da, eta arraro egiten zait hori egiten aritze hutsa ere. Gure alabak orain Artederrak amaitu du, eta gertatzen ari denarekin benetan zentzua du artista izatea, horrela planteatzen du, sormena, sortze lana, pertsona gazte batek. Eta pelota baskari buruz ari garela eta Euskal Herrian gaudenez goian, goietan lehen aldiz urte hartan izan nintzen, eta kotxean zurekin egon nintzen, Isabel Koixetekin, hiruok, gogoratzen duzu, ezta? Gogoratzen duzu, ezta, alfombra gorria, inoiz ez dut ahaztuko, Julio, Isabel zutani, egia da. Oso izugarria, oso ausarta izan zinen. Eta zuek solidarioak izan zineten, ondoan izan zineten. Eta bai, nolabait paseillo egiten ari ginen, eta gero Isabel eta ni geunden zure ondoan. Manifestazio bat konbokatu zuten sarreranen aurrean, hiltzaile, el pelota baskoren kontra, esaten zuten, pelota lepoatzean hiltzaile esaten zidaten, izugarria.
Eta hor, telebista programa batek jendeari galdetu zionea zer iruditu zitzaien. Ez zuten ikusi, noski, hori zen konsigna, hori izan behar zuten. Baina hiltzaile deitu zidaten. Eta gero, ni joan nintzen, baina gero telebistan ematen zuen ni ez nengoela. Ematen zuen ez nengoela. Eta kamera banduen nik aurrean. Kamera banduen aurrean. Grabatzen ninduena. Baina ez zuen pintxatu. Ez zuen nire irudia inungo momentuan jarri. Esan zen, kobardea nintzelako ara joan koldarrutxa nintzela esan zuten. Eta hori gertatu zen, bai. Eta eskertzen dizut noski, han egon izana. Bai, pentsa nire aitabitxia izan zinen, Torremolinosen promozioan, zure aizpa Sofiak lan egin zuen bertan. Tira, bai, nik gogoan dut une hura ezingo dut ahaztu. Baina denborak arrazoia eman dizu, pelikula poliedriko bat egin zenuen, entzuten zuen pelikula bat zen, hori falta zen. Eta nik egin nuen elkarrizketa simulazioan muntaketan. Eta hor Ibarretxe garai hartan lehendakari zen, gero Aznar zegoen gobernuan. Oso jende desberdina zegoen garai hartan. Konturatu nintzen, elkarrizketak egiterakoan konturatu nintzen, izugarrizko beldurra zegoela hitz egiteko. Eta konfiantza lortzen nuenean hizlari horiekin konturatzen nintzen benetan oso ongi pentsatua, oso ongi artikulatua zutela pentsamendua. Oso ongi artikulatua zutela iritzia, benetan konturatu nintzen. Muntaketa hori egiterakoan, simulazio hori egiterakoan, batzuetan gainera ematen zuen muntaketa bera ere konplexua zela, ezta? Asko ikasi nuen, urte eta piku tardatu nuen ura montatzen. Egia da, oso harro nago. 5 ordu daude filmerako, 3 ETB-erako, 3 ordu beteko 3 kapitulu eta gero 2 orduko filma. Bai, hortik ere pasatu nintzen ni. Bai, eta esaten zuen hori, realitateak busti egiten gaitu, zuzendariak bustita gaude. Torremolinos 73rekin joan diego lan egin nuen. Hori ura baino pertsona politiko eta konprometituagorik gutxi daude. Eta nire etxera etorri zen hitz egitera, txirrina jo zidan, Juan Diego naiz. Eta horrelako zerbait sartu zitzaidan, etxera etorri zen, iseri ginen hitz egin genuen. Eta tragikomedia bat da, Torremolinos, eta realitate bat ere bai, ez zaita astuko esan zidan. Torremolinos 73 film politiko bada. Erakusten du Espainiako gizartearen une jakin bat, garai jakin bat, inolako airerik gabe ontziratu den Espainia jasotzen du, eta nik uste dut hor gure lana beti dagoela, zipristinduta horra aipatzen dugu aurra izateko zailtasunari buruz, aurran genero indarkeriari buruz egiten dugu, gero robotetan doluari buruz hitz egiten dugu, hau da, zuzendariaren begirada beti hor dago, ez? Hor beti politika hor dago guretzat eta beti dago posizionamendu bat. Aipatzen zenuen horren gainean, bai, posizionatzeko uneak daude, batzuetan ez dira begibistako posizionamenduak, oso nabarmenak, baizik eta testu baten egin dezakezu. Harreman dialektiko esaten diote batzuek. Tira. Eman dezagun orain aukera, zuek guztiok ere hitz egin dezazuen, elkarrizketa bat izan dezagun, 10 minututxo gelditzen zaizkigu, mahai ingurua bukatzeko, eta hurrengo mahai inguruarekin hasteko. Bai, kontu pragmatiko batzuk aipatu nahi nituzke. Hasteko, kontu kontraktuala, nik gogoan dut, ikusi nuen kontratuetan muntaketa, amaierako muntaketa, akordio baten bitartez egon behar zela, eta espazioen akordiorik ekoizleak erabakiko zuela. Beraz hor, adostasunaren kontu oso erlatibo iruditzaidan, noski herrialde askotan gauzak txarrago daude, beste batzuetan hobeto. Eta hemen iruditzen zait lan hildo bat dugula hor. Eta bestetik, plataformak, zuzendariaren figura ezabatze hori. Ez da inon agertzen zuzendaria, Netflixen sartu nintzen. Zuzendari handien, karpeta. Eta sartzen zarenean ez dizute esaten zein zuzendaria. Hor ere, badugu beste zelai bat, lanerako. Bai, arrazoia duzu, oso interesgarria da, noski. Eta gero, beste kontu bat ere, aterako zaigun, maietan. Hau da, egiletza eskubideen babesarekin lotura duen hori.
egilea aitortu behar da industriaren erdigunetzat. Hori da babestu behar dena, egiletza bera, horrek sortzen baitu nortasuna. Hemen ikusten dugu, benetan izugarrizko grina behar dela autore izateko eta zer eskatzen duen autore izateak, bere mundu propio bat, mundu pertsonaloa garatu behar izate hori. Gero horri buruz ferari buruz egingo dugu, Europan dago eztabaida bat irekia, eta ikusentzunezkoen alorrean bereziki, esan duzun hori. Hau da, gure existentziarekin lotura duen guztia, sinaduratik hasita, bai, filmetan, muntaketan, inolako zalantzari gabe. Eta Netflixen filmat indela aipatzen da, ez da? Eta zuzendariaren izena ezabatzen da. Bai, erabat, ados. Que lo del corte final... Egia da. Badirudi ez gaudela horren egoera txarrean. Baina desberdintasunak edo desadostasunak sortzen direnean, galdu dezakegu. Bai, oraindik ere bai. Nik ez nuen galdu, baina ia. Amaierako korte horri buruz hitzaldi batean egon nintzen, David Fincher etorri zen eta gonbidatu ninduten. David, baduzu amaierako korterik? Eta ez, baina ez da garrantzitsua, esan zuen. Niretza garrantzitsua da, estudio batekin, ekoizle handi batekin nagoenean, argudioak eduki behar ditut, frogatzeko nire ikuspegia dela baliozkoena lan honetarako. Eta hortan insistitu zuen. Eta azaldu behar dugula zergatik egiten ditugun gauzak, ez? Egiteagatik, ez? Azken batean, filma da garrantzitsua. Ez da nire filma, baizik eta filma da, bai? Eta hor, arrazoitu behar dugu zergatik muntaketa horrela izan behar den. Eta borrokatu behar dugu. Behar bada, besteak nekatu arte, bai? Aurrez aurre, hor buruz buru jardun behar dugu. Filmari buruz, bai? Hasierako korte hori bizitu izan du nik. Adibidez, prestatzen ari nahi zen filmean, alaba izan dut gidoilari laguntzaile, beraz ikasten ari zen. Hori, berezia izan zen, film bat eskatu zidaten, oso film zehatza, gauza batean, eta historian. Historia gustatu zitzaien planteamendua hasi ginen lanean, eta esere ginenean ekoizleekin esan zidaten, ez, baina amaiera ez. Ez, amaierako hori ez, amaierak ematen zion zentzua filmari. Beraz, alabak esaten zidan, baina esan dezakete, hau. Arazoa da, ez dagoenean aurretiazko materialik, zaila argudiatzea, arrazoitzea, eta hor interferentzia gerozetan diagoa da, produktu motari dagokionez ere, hau da, bilatzen den produktu mota hori ikuspegi konbertzial batetik. Hau da, argudioa baldin bada, esaten dizutenean, gu badakigu hau ez dela mass media, orduan, eztabaida hori oso zaila bihurtzen da, noski. Bai, gu dakiguna da, inork ez dakiera ezer. Pentsa, aurten, 3 film finalistak Oskarretarako. Zein dira? Romeria, eta denek ongi funtzionatu dute takilan, eta autore filmak dira, pertsonalak, edo Sirat, Sorda, pentsa, ez? Nork esango zuen? Zenbat eta pertsonalagoa izan, batzutan, orduan da arrakastatxoagoa dira. Bai, 3 urteko hori benetan adierazgarria iruditzen zait. Esaten digu zer ari den gertatzen herri honetan, ezta? 3 film horiek izugarrizko sormen eta askatasunez egindakoak dira. Ez, esaten dizutenean, ez thrillerra egin behar da, ez, inork ez daki ezer. Kontua da, aurre hartu behar dugu laguk. Nik filma estrenatzen dudanean, ostiralean hau egiten dut. Zer gertatu da? Pablo, esango nizuke, inork ez daki zer funtzionatuko duen eta zerk ez, baina guk badakigu nola lortu historia ongi kontatu egon dadila. Hori esaten genuen, guk argudiatu dezakegu hori, badakigu. Inork ez daki ezer, baina ez du esan nahi guk profesionaleok ez dakigunik zer egiten dugun, oso ongi dakigu. Bai, pelota gurea da. Horregatik defendatzen dut nik gidoilaria, gure pelota da. Jende asko behar dugu, baina guk idatzi dugu gidoia. Nik esperientzia desberdin bat izan dut. Nire lehen 4 filmak ez zuten ezer lortu Espainian. Bakas, La de la Roja, Tierra,
Eta gero Los Amantes bai, hor hasi zen zerbait. Ezer da, ezer, esan nahi dut, ezer. Baina Espainiatik kanpo ondo saldu zituzten, ondo saldu ziren. Eta beraz hor, ekoizleak hurrengo filma produzitzen zidaten, eta pixka denetik izan du nik. Espainiatik kanpo, bai, adibidez, 8 nahiko film pertsonala da. Eta arriskatua da, ausarta da. Eta pentsatzen nuen, nik ere, deno pentsatzen genuen. Oso, ahul joan zen, makala. Baina salduta dago Latinoamerikan. Joan den egunean Londonen egon nintzen zinema jaialdian, eta oso ongi saldu da, Maltako jaialdian ere izan naiz. Mediterraneoko zinemagintzaren jaialdi horretan, eta oso sari onak lortu ditu, epaimaiaren sari berezia, gidoiaren saria. Espero dugu Italian ere ondo joatea ikusiko dugu, baina hoxe gertatuko zaigu, Lehen filmekin gertatu zitzaidan horixe bera, hemen Espainian ez dutela ongi funtzionatzen, beraz. Hori da, nire zeintei dagokionez batzuetan, Espainian, naiz ongi ulertua sentitzen. Nik ez dut kexatu nahi, ez naiz bat ere kexatia. Baina gertatzen zait, eta tristea da. Gaizki pasatu nuen, sufritu dut, egia esaten dizuet, filmaren estreinaldian Malagan, gainera publikoaren saria jaso zuen eta pentsatu genuen lortuko genuela arrakasta. Eta gero, segun eta nola saltzen den, noski, oso diru gutxi genuen promoziorako, ez dugu promozio honik izan, eta iruditzen zait hori ere garrantzitsua dela, beraz. Beste urtebeterako beste ideia bat dut, ambizio handikoa. Bai, badago beste kontu bat, Julio. Egin daitezken proposamen zehatzez aparte filmek oso bizitza luzea dute. Behar bada, une jakin batean ongi funtzionatzen ez duten gauzak, berriro iritsi daitezke referentziazko film bihurtu. Bizitza luzea dute, uzten badiote existitzen. Eta hor bultzatu behar dugu gure artxibategi zinematografikoaren konservazioa. Hori baita, memoria kolektiboa, Espainiarako. Eta hori da arazoetako bat, filmetako asko desagertzen ari dira. Eta zaila da lortzea pelikula horiek, zaila da horietarako sarbide izatea. Algoritmoa gainera dugu gaur egun, plataforma baten dago, ez du inork ikusten, baina garrantzitsua da, hori ondo pentsatzea. Bai, nik segundutxoa baino ez. 8, badakigu Movistar Plusen oso ongi duala. Geroz eta arrakasta gehiago du. Mikrofonoa behar dugu, mikrofonoa. Aipatu duzu txarteldegiaren kontua Espainian. Espainiako, bai, aurkeztu zure burua Elena Taberna naiz, zuzendari, gidoilari, ekoizlea, eta iruditzen zait zutabe nagusietako bat dugula banaketaren egoera, eta Espainiako zinemagintzako filmen erakusketa. Exhibizioa, adibidez, zinemagintzaren jai handia dugu hor, eta hor proposamena nagusiak eramate dituzte zinemaretoetara, baina ez dago inolako proposamenik zinemagintza espainiarra babesteko. Adibidez, jendea Spiderman ikustera joango da, baina ez dago kuotarik film espainiarrak hor sartzeko interesgarriak izango dira film horiek eta txarteldegian arrakasta izan dezakete, baina zinemagintza independentean izugarrizko produkzioa dago, areto gutxi daude eta publikoa urria da. Espainiako zinemagintza inolako soluziori gabeko suizidio batera bideratuta dago, oso ordutegi aldakorra jartzen dizkiete, filmen bat aldatu behar baldin bada, film espainola pasatuko da arratsaldeko 4:00 edo gauko 10:00. Eta hori suizidio bat da filmerako. Beraz, nik uste dut hor hausnarketa bat egin behar dugula, eta behatu, zer ari da gertatzen urtean Espainian egiten diren 130 filmekin, eta nazioarteko jaialdietan sarituak izan diren filmekin, oso landuak diren filmekin, adibidez, Sirat, izugarrizko promozioa izan dute,
hor babes izugarri jaso dute, Almodóvarren gandik adibidez, eta izugarrizko baliza hartu du hor zuzendari kasu honetan. Eta lau elementu horiek sartu izan ez balira, filma ez zen ez da existituko ere, hori horrela da. Eta beste bi filmek ere gauza bera arrakasta izan dute. Baina zer gertatzen da gainerako zinemagintzako film on interesgarriekin? Hor egon daitezke 150, 250 film interesgarri, baina ez dute arrakastarik izango, ez dutelako lau elementu horiekin kontatzen. Eta lau elementu horiek ez baldin badira existitzen, hor galdera bat egiten diegu akademikoei adibidez. Iazko filmetatik zein ezagutzen duzu? Konturatu behar dugu zer gertatzen den. Produkzioa, gidoia, dira oso elementu garrantzitsuak eta exhibizioa eta promozioa dira funtsezko gakoak. Ez dago bigarren aukerarik. Zer gertatzen da pelikula horiekin? Gure bizitzako historiak dira. Edozein film da ariketa on bat. Emakumeen film ugari egiten dituzte gaur egun oso interesgarria direnak. Eta jartzen dizute film hori astebetez, zinemaretoetan, eta horrengo astean aldatu egiten dizute. Merkeago ateratzen delako beste film bat jartzea, berbada Alemaniarra. Lehen astean errendimendu maksimoa izan arren. Beraz hor, exhibitzaileei ere zerbaitetara behartu beharko ditugu, ez da, diot nik. Formula bat aurkitu beharko dugu, exigitu beharko zaie hau eta beste. Exhibizioari, buelta bat eman behar diogu. Gaur egun, gainera, zinemaretoa izan behar da ikerkuntzaren sedimentazioaren espazioa. Egiletza zinemagintzaren hori kentzen baldin badugu, eta plataformetako zinemagintza berbera jartzen badugu, ez da zentzurik horrek. Zinemagintza independienterako bidea izan behar da hori, eta publiko jantzia galtzen ari gara. Erakusketara joaten den publiko hori. Beraz, gainerako disiplina artistikoen altura berean izango den zinea egin behar dugu. Ze, zine komertziala badago dagoeneko plataformetan. Egile gisa, ireki dezagun bide hau. Interesgarria izango da. Jendea joaten da, filma ikustera, baina jendea berandu joaten da. Jendeak pandemian zineari joateari utzi zion. Hilean behin joan nahi dute, eta, Elena, kendu didate zure pelikula? Ez daude 6 hilabetez, aste betez, 2 astez, gehienez ere. Baina, bigarren ziklo bat erabili beharko genuke, bigarren estreinaldi bat egon ahal izango litzateke filmen ondoren. Eta hori, obligazio bat izan liteke. Artistikoki ongi funtzionatu duten filmek adibidez, zirkuito kulturaletan ibili diren film horiek bigarren biziziklo bat izan dezatela. Filmek dirua kostatzen dute. 150 film dira, 1,3 milioi aurrekontuarekin batez beste. Ez da amortizatzen. Herri honek behar du sarbidea. Jakin behar dute, emakumeak zer pentsatzen ari dira, zer ari dira egiten emakumeak zinemagintzak. Sarbide hori galdu egiten dugu. Pentsa dezagun exhibizioan. Dena ondo badoa, 3 film, baino ez zaizkigu gelditzen. Oso ados nago zurekin, baina 3 film horiek mirari bat izan dira. Betim, Sorda, Opera Prima, iruditzen zait, deno pentsatzen dugu, ez da? Pelikula bat, 10 pelikutatik bat itokatzen zaio. Baina bai, nola ez exhibizio erakusketa da gakoa, pandemiaz geroztik ez gara errekuperatu, baina batzuk bai, Frantzia errekuperatu da, Italia ere bai, ni egon naiz promozioa egiten Italian jendea zinera joaten da, zinema aretoak irekitzen ari dira, adibidez Madrilgo embajadoresekoa bezala. Guztiz ados nago zurekin, guztiz. Bai, zuzendariaren lanaren presentzia bultzatu behar dugu promozioetan eta aurkezpenetan. Eta hemen, bide batez, esango dut, beste gai bat, oso inbelukratua nago beste kontu batean. Jatorrira joan behar dugu. Zinemagintza eskolara joan behar dugu berriz. Proiektu berri bat behar dugu. Hor, proiektu berri bat badugu zorionez, irailetik aurrera, hor eskoletan eskadezakete. Eta hor bai ematen zaio bultzada Espainiako zinari, Europako zinari. Oinarritik hasi behar dugu, hor. Gazteriatik gertu behar dugu. Gazteak ez dira joaten zinemagintzara. Oinarritik hasten badugu, hau da, ez dezatela pelikula telebista monitore batekin edo deskargatuta ikusi, baizik eta zinemaretora eraman ditzatela. Eta hori behar dugu. Orain hasi da. Berria da eta irailan hasi da. Beraz, bai, barkaidazue.
barkaidazu, bukatu behar dugu, mugimendu ikusten dut hemen, beste mahai batzuk ere baditugu, izan ere, eta inork gu hemendik bota baino lehen joan gaitezen gu geu, hobe dugu. Eskerrik asko, eskerrak eman behar dizkizuet, plazera izan da, elkarrizketa hau egitea, eta hurrengo bat arte.